Bilboko metroari ere zorionak eman nahi dizkiot, sustatu berri duen ekimen honengatik. Izan ere, berritutako mapa horietan, 25 urte urreana ospatuaz gain, beste ekimen batzuk ere egin dituzte, Enekok aipatu duen moduan, ez? Lineei buruzko informazioa eman dute, bertan interes orokorreko informazioa daukagu, bai kultura, kirola eta turismoko informazioa ere emoten digute mapa hauek. Horrela, guk informazio hau kontutan izanik, geltokitik 10 minutura dauden eta Enekok aipatu duen bezala ibilbideen bitartez, gure de a pie turismo ekimena osatu dugu. Arkitektura eta paisaia ardatz duen kultur eta turismo ekimen bat da. Bertan, Getxo ezagutu dezakegu beste modu batera eta baita Getxoko herritarrak ere. Eta udalerriari bereziki lotutak dauden 14 pertsona historikoren inguruan egiten dira ibilbide hauek. Alkatea naizen aldetik, Getxoko herritar guztien izenean, eskerrak eman nahi ditut ekainaren 15-etik aurrera metro geltoki berria izan dugulako, Ibarbengoa metro geltokia. Eta baita aldierako aparkaleku bat ere izan dugu. Bertan, 285 geltoki daude, eta honek, Uribe kosta guztiari intermodalitatea ere eskaini dio, eta baita lotura bat Bilborekin metroz etortzeko. Beraz, eskerrik asko horregatik ere bai.